Kaixo, tutorial honetan azalduko dizuet zelan egin behar diren ingeleseko ariketak. Euskerazak azalduko dizuet gaizki ulerturik ez aukiteko eta zuek erraz ulertzeko. Ikusiko duzue ze erraza den. Bai? Guazen. Egin behar duzuen lehenengo gauza da ordenagailua piztu, zuen emaila eta pasahitza ipini, eta orduan Googlera sartu, bai? Drivea. Eta orduan agertuko zaizue horrelako pantaila bat. Bertan puntutxoak ikusiko dituzue. Klikatzen dugu. Klik. Eta nora joan behar gara? Joan behar gara Classroomera. Orduan, zer egin behar dugu? Mugitu behar dugu, Classroom sakatu, eta bertan zabalduko zaizkigu euskagun ikastolako Classroom ezberdinak, materia ezberdinetakoak. Nik orain hartuko dut, adibidez, 3. mailako ingeleseko Classrooma zabaltzen dut, eta bertan beti agertuko zaizue agenda bat, ez? Egun bakoitzaren agenda. Eta bertan, egin beharrak. Time to write, reading comprehension, edo behar dena, ez? Eta gero, azpiko partean, horren azpian, beti agertuko zaizkizue linkak, ez? Kasu honetan, adibidez, reading bat dago, readingan klikatuko dugu. Bertan, zabalduko zaigu readingaren orrialdea. Eta gero, irakurtzen dugu, atzerantzagoaz, berriro, eta orduan non dagoz reading honen ariketak? Ikusiko duzue, oso erreza da. Dagoz, goiko partean, trabajo de klasen. Bai? Klikatzen dugu, klik. Eta bertan agertuko zaizkigu zerrenda oso handi bat. Baina noragoaz, reading mail. Klikatzen dugu bertan, eta zabalduko zaigu berriro espaziotxo bat. Eta espazio horretan daukagu formulario bat. Klikatzen dugu bertan, eta hor daukagu main irakurketaren galderak. Zuek aukeratu behar dituzue, aukera zuzenak, where do maybe go on Sunday? Swimming pool, to the church, guztietan berdin. Eta gero, bukaeran, beti eukingo duzue, enviar, edo bidali. Sakatu behar duzue bertan, eta niri helduko zait, eta gero nik zuzenduko dut. Gero, atzerantzagoa, sarratuko ditugu bi leio horiek, eta joango gara berriro, nora, gure Classroomera. Bertan zer daukagu ere? Writing, egin behar dugu writing bat, ez? Time to write. What did you do yesterday afternoon? 3. mailan. Beste maila batzuetan, beste gauza batzuk egingo dituzue. Orduan, nora goaz berriro, trabajo de klasera. Zehor, tareas de klase jartzen du, baina, da trabajo de klase. Klikatzen dugu, eta nora goaz begiratuko dugu, eta goaz, writing about what did you do yesterday. Klikatzen dugu bertan. Klikatzen dugu, klik. Eta bertan agaitu zaigu, write about yesterday. Klikatzen dugu hor, ikasle bakoitzak eukingo duzue zuen kopia berezia. Bai, zabaltzen da horri bat, eta zuek hor Google Docs dokumentu bat bezala idatzi halko duzue. Bai, eta gero, hor goian jartzen badu partekatu, nirekin partekatu dezakezue. Bestela karpeta horretan gordeko da, eta nik zuzenduko dut, eta komentarioak egingo dizkizuet egindako zuzenketekin. Ados, ikusten duzuenez, ezabatu aldituzue lerroak, eta bai. Hau da zuek lan egiteko. Eta gero nik zuzenduko dut. Ados, gero nora goaz, berriro goaz, gure Classroomera. Gero bueltatzen gara berriro gure gure Classroomera, eta ikusten ditugu link guztiak, ez? Fitxa bat baldin badaukagu egiteko online, edo dana delakoa. Bestela, egin beharreko lan guztiak trabajo de klasen. Beti trabajo de klasera joan, eta bertan ikusi zer egin behar den. Bai, eta saiatu izenburuak lotzen. Reading bada, readingarekin. Listening bada, listeningarekin. Bai. Bueltatzen gara Classroomera. Gero, Flipgrid erabiltzen hasi gara. Zer da Flipgrid? Flipgrid da aplikazio bat. Orduan, sartzeko zer behar dugu? Linka.
Gero zer eskatuko digu? Gure emaila eta pasahitza. Klikatzen dugu login with Google. Eta ikastolako emaila eta pasahitza eskatuko dizkigu. Ni sartu naizenaz askotan, bakarrik klikatzean nire emailarekin nahikoa da. Orduan, klikatuko dut eta plap, sartuko naiz Flipgridean. Kasu honetan da, what did you do this morning? Eta bertan, dauzkagu bideo asko. Bideo berri bat egiteko zer egin behar dugu? Klikatu plus berde hori. Klikatzen dugu bertan, eta zer gertatuko da? Zabalduko dela bideoa egiteko pantaila bat. Agertu behar zaigu hor agertzen naiz ni, orduan ematen diot, grabar, eta esango dut, beti agertzeko zaigu hori kontua, kaixo, eta gero ematen diot, gelditu behar dut, claro, gelditzen dut, eta ematen diot next. Orduan, aukera daukat editatzeko nahi badut ala ez, eta berriro ematen diot nexteri. Iruditzen zait ondo dagoela. Orduan zer eskatuko dit? Eskatuko dit argazki bat egitea. Egiten dut argazkia, klik, eta berriro ematen diot nexteri edo siguiente. Orduan, emango dit aukera, zer egiteko bideoa igotzeko gora. Ipintzen dut izena, izenburua, edo dana delakoa. Eta gero, behan daukagu submit video, yes, nire kasuan nik ez dut egingo eta kantzelatuko dut ez dalako Flipgrid horretan egon behar. Bai? Eta hori da guztia, espero dut dana ulertzea. Zalantzarik baduzue, emailez idatzi, mesedez.